ikastolako ikasleak gara. Badakizue zer egiten dugun ikastolan? Ikusi ze gauzak egiten zigun. 8etan ikastolako ateak irekitzen dira. Labiaga ikastolan erabiltzen dugun metodologia konfiantzaren pedagogia da. Haurrak beraiek konfiantza hartu behar dute, bai gurengana, tutorengana, bai sartzen diren leku berriengana ere. Haurrak gurasoekin sartzen direnean tutorengana jotzen dute, irakaslea bilatzen dute eta beraien izena saskibatetik hartzen dute. Horrek laguntzen du beraien izena lehenagotik identifikatzen. Sartzen diren momentutik irakurketa idazketa lantzen dugu. Gero, haur bakoitzak erabakitzen du non jostatu nahi duen. Hau da, berak bere kabuz erabakiko du non ibiliko den gauzak ikasten. Poliki-poliki konfiantza hartzen duan heinean, hasiko da beste espazioak esploratzen. Gurasoak ere gurekin jostatzen dira. Gure lan egiteko modua proiektuka da. Egiten ditugun lanak taldeetan egiten dituzte. Batzuetan adinak nazita, bertzeetan beraien adineko taldeetan. Ikasten dugun guztia edo prestatzen duguna helburu batekin egiten dugu. Adibidez, egin genuen lehendabiziko proiektuan, ikasturteko lehendabiziko proiektuan, 4 eta 5 urteko ikasleak ikastola behatu zuten. Irakasleen lana, izenak, gelak, eta gero, 3 urteko lagun berriei azaldu zieten, zer den ikastola, zer egingo zuten hemen, eta zer ikasiko zuten. Amarretan sintonia egiten dugu. Txokoetan edo espazioetan jostatu ondoren sintonia egiten dugu. Honela, giroa eta gure buruak ere lasaitzen ditugu. Lanean hasteko prestatzen gara.
Ni Lorea Agirre naiz, ikastolako ikasle ohia eta orain momentu hontan ja ikastolako guraso. Bere gaiaren ikastolan ikasi genuen, eta orduan kuadrilla eta lagunak denak ikastolatik ateratakoak dire. Eta, beti oroitzen garena da hurbiltasuna eta bertako goxotasun edo komodidadeaz. Horten gure neska izadi ikastolan eskolarizatu dugu, eta, hartu genuen erabakia izan duzen begiratuta beste eskolek ere eskaintzen zutera. Eta gustatu zitzaigu momentu hontan beraiek mugitzen duten edo metodologia. Azken finean hurbiltasun handia ikusten dute irakasle eta gurasoen arteko harremanean, horri garrantzia handia ematen zaiola azkenean eguneroko bizitzarako ere, eta horrek ematen digun aukera da pixka bat egokitzea edo aurraren beharretara ere bere heziketa egokitzea, eta hori eskertzeko zerbait da. Proiektu berri hau, haurrezkuntza, nik ikusten duen nire semia zabaldu dela eta badula nola erreten da, askatasun bat berak bakarrean gauzak egiteko. Eta, baitere urte batxu, hiru biharrean. Baina, lasaitasun bat bakarrik egotxiko eta gauzak egiteko eta edozinekin moldatzeko eta hori polita egiten zen. Positibo dela hiru kursuak elkarlan egitea eta hori planteatu zuena, hasieran ikusten duzu pixko eta raro ez, baina egia da 5 urteko batek, 3 urteko batek laguntzen aldiola eta 3 urteko batek ere gauzak ematean dizkiona 5 urteko batek. Orduan, metodologia hori gustatzen zait. Irakasleak, niri eman ziaten irakasleak ezagutzen ditut eta irakasle berriak haunitz ikasle horiak direle bai, eta bertakoak dire, bai berakoak edo inguruko, beraz badago konplizitate bat eta badago elkarlan bat bai ikastolakin eta bai berakorriekin, hori positibo ikusten dut. Bertako da, bertako jendia da eta bertako gauzak ongi joatia bultzatzen dute. Mantentzen da ikastolak hasiera batean zuen ideia zela, irakasle bat konprometitua ikastola eta herriarekin. Eta nik uste hori mantentzen dela, eta hori atsegina eta hona egintzen zen.